Dagoeneko abian da AEKaren praktikatu zerbitzuaren kanpaina, Euskara zuzara lelopean. Ikasturte honetan, Euskaldunon komunitatea osatzeko norbanakoen garrantzia azpimarratu nahi dugu eta bereziki mintza praktika programetako parte hartzaileek jokatzen duten papera. Egunero hizkuntzan trebatu, praktikatu eta bizi garen guztiok Euskaldunon komunitatea osatzen dugu eta horren alde era aktiboan posizionatzen garenean Euskara gara denok. Horregatik, mintza praktika programetan ez dago ez zahar, ez berri, esango ez hemengo. Taldeetan guztiok Euskaraz gustura eta lasai arituz Euskaldunon familia indartzen eta zabaltzen dugu. Urrian hasi ziren elkartzen berbalagun, mintzakide eta mintzalagunak. Ikasturte honetan 104 herritan. Agoitzetik Muskizera edo Tuteratik Zarautzera. Ezkerraldetik pasatuta, nola ez? Ezkerraldeari dagokionez, eskualdeko 4 herrietan dago berbalagun. Barakaldo, Sestao, Portugalete eta Santurtzin. Egun, 350 lagun elkartzen dira, astero 45 taldetan. Adin guztietako partaideak dira eta era guztietako taldeak. Izan ere, talde arruntez gain, ezkerraldean ere badira zenbait zede talde. Mendi, paseo eta martza taldeak. Irakursale kluba, berbapoteo taldea. Familientzako gurasolagun taldeak ere segituko dute jolas txango eta tailerrak antolatzen, helduek eta aurrek aukera izan dezaten euskaraz elkarrekin aritzeko, eta horrez gain online taldeak ere abiatu dira. Aukera zinobea da Euskal Herritik kanpo bizi direnentzat eta prestutasun gutxiago duten pertsonentzat. Ikasturte honetan, ezkerraldeko berbalagunok topaketa bikoitza egingo dugu iparraldeko mintzakideekin. Azaroan, Doniban Eroizunen elkartuko gara eta maiatzean Barakaldon. Berbalagunen parte hartzea doakoa da eta kide guztiek sari zein zozketaetan parte har ditzakete. Horretaz aparte, herri guztietan, ohiko taldez edo astero elkartzen diren taldez gain, ekintza antolatzen ditugu, eta baita herrian antolatzen diren gauzekin ere, herriko agendak osatzen ditugu. Adibidez, Santurtziri dagokionez eta labur azalduta, igande honetan mendirtera izango dugu, 14an familientzako marrazki tailerra, 15ean ederrek aipatu duen mintzalagun topaketa izango da Doniban Eroizunen, 19an irakursale klubean Xabir Mendiguren izango dugu, eta Euskararen eguraren arira eta berbodromoa ere antolatuko dugu. Sestaon irakursale klubak iratzetze berriaren bizita izango du, hilabete honetan, 20an, eta magia tailerra familientzako izango dugu 21ean. Anima zaitez. Barakaldoko irakursale klubak ere idazle baten bizita izango du. Gurera Xabier Etxaniz etorriko da eta Waterloon galdutakoak liburuaren gainean hitz egingo dugu. Azaroaren 17an urtero antolatzen dugun mintzodromoa egingo da. Aurten Clara Kanpamorren izango da. Goizeko eta arratsaldeko txandak egongo dira. Eta azpimarratu behar dugu, Barakaldon, gurasolagun taldea abian dagoela Mukuzulu Baskolan, eta hilabetero ekintza bat antolatuko dute. Portugaleteri dagokionez, ostegun honetan, hilak 6an, mintzoka, hitzak eta musika saioa izango dugu Rialia Industria Museoan. Horrez gain, 26an Zubialde Polikiroldegian gazte mintzodromoa antolatuko dugu eta abenduak 3an Euskararen egunean Santa Clara aretoan Zuaitz Gurrutxaga izango dugu gurekin nortasun agiria humorezko bakarrizketa. Izena emateko, eman izena .praktikatu.eusen. Euskara zerbitzuetan eta euskaltegietan.